Ni Bartzelonan nengoen, ez, da justo ikasketa bukatu, da lanean hasi nintzen. Gertatutakoa, dana, mahastiak. Ia 10 hektarea hortikan. Zein honetuen dana saldu eta bodega saldu eta dana. 60 urteko mahastia dira gainera. 60 urtez nire familiakoak izan dira. Gertatutakoa gertatu esan duzu, aitaren eriotza? Hori da. Horrek jarri zintuen etxeko buru. Itxaso konpainon, lantziegotarra. Kamara eta fokoen mundua utzita mahastietara bidea hartutako gaztea. Arbasoen legea Narabar Errioxan. Balioa sentimentala da? Bai. Sentimentala eta orgullo, ez? Arrotasuna. Mahastia, familiako mahastiak eramante ditut orain. Bodegare bai, ardoa egin, eta ardoa saldu, dana. Enpresa buru? Ez, nekazari. Zorra direnean? Enpresa buru. Zorra joan, tratora erabili, makina, dana. Hola fuerte, nahiz jartzen gainera. Tratoran jarri eta aurrera. Bolkatu arte? Bolkatu arte. Baina behin bakarrikan, Nekazaria ondo bizi da? Bai, bizitza lasaia da, ez dakazu nahi duzun estresa daukazu, nahi duzun lana daukazu. Ez gara enpresaria, gara nekazari txikiak. Ez gara multinazionalak edo... Bodega honditek dute dirua? Bai, eta gure mahastiak eta gure soldata azkenean. Aigira konbertitzen ez gure nekazari propioa baizik eta beraientzat lan egiten dugun nekazaria. Eta hori niretzat da errorea. Ezin gara hortan sartu. Horrek badauka bueltarik? Espero du baietz. Danak esaten badugu ez dugula ardori salduko, beraiek ez dute ardorik edukiko. Baina batek hasten baldin bada saltzen, prezio gutxian, dana prezio gutxian. Narabar Errioxako bodegak aigera aguantatzen. Igual beste lekutan baino bodega txikiago daude, minifundio gehiago eta etiketak eta marka gehiago daude, ez? Da ardu hobeagoa baita ere.